musikazaleak, neskak, Warriors, Los Minions, txapetunak eta Prat aldea, bale? Oie pasadira, zuen arabera, aurrera, bale? Bueno, bigarren txandan, bi probaingo ditugu. Lehenengo, zuen proba guztorenetako dana, saskioloiko proba. Bale? Ia ba. Orduan, etorri mesedez, animaliak taldea, dio gora, bizko. Bueno, aia zenbat, saskiratz egin, marra horia dago, hortiketan marran atzetik, zer dago, bertuek anazta bai, ba? Urtiko jarriko dugu, horrela, betxe? Horrela ondo dago, bale. Orduan, Josu garriko denbora tartea, minuterriko denbora, zenbat rakeiago sartu, beto, hori lagunduk ez du baloia biltzen, baina, bueno, zuek ere baloi bilak morko ez dugu tarteka, bale? Hartu hori baloi bat. Bana ez dunean, Josu prest, bat, bi eta hiru denbora. Bota marran zetik beti, Oso ondo, eskerrik asko. Gertu jarri ez, indar gehiagiak bazue. Igual urtio jarriko ganazta, Oain arteko dana niretzako paseak izan dira, baina, bueno, ia ber. Bueno, así abisa gerturatzen, bueno. Así gerturatzen pixka bat. Marra antzetik, Marra hori antzetik, bale? Ia bat. Lagunda, baloia. Marra antzetik jarri, bale? Venga, bota, berri dio txanda, azte bota, baloia, iturri gabe. Ez da, gitaskira zeri sartu al momentuz. Sartu al den dago. Venga, zen. Venga, boca, nunca usuria ba. Nunca, boca. Ba, ondo, nunca baloia besteana. Nunca zen ikusi. Hor dago, hartu bat. Azkeneko segunduak. Bueno, saskiratze bat, ez da nierreza ondo, Vale, oso ondo. Ia ba, otxoak, etorri otxoak, Bueno, ez dago hain urruti, Urrutio jarri ganu indarra handia zebaten besteek, Ez du ikusian neurtu zundagun saskia, eta... Bai, Josu nahi zunean, bat, bi, eta hiru denbora. Bueno. Beti bota marran zetik, Bueno, momentuz bintzat, ematen du, gerturagoa izatela botatzen dut dago. Bat, ondo. Marran zetik bota beti, Primero de Juan, vale. Uy, irten inda. Gutxigatik, venga, animo. Gutxigatik, ez? Iru, segi. Hartu algia. Lau, ondo. Bost, ondo. Bona, hartu ezen neurria, askiari. Hola, hartu ezen neurria, marra zetik, Sei, hartu hori, Zazpi, ondo. Bona, hartu ezen neurria, Venga, animo. Hori irten egin da, vestuario. Zema doaz danean? Zortzi, behatzi, zema doaz. Zortzi, ondo kontatu, Badio demora barruan, eta hortxe demora. Bueno, saskiratze pila jundia, ondo. Vale, etorri, segidan, musika zaleak. Animo. Hori azuzko bai. Bai, berri di ordena, zukota, baloia baino ez zukota, baina marra zetik beti, bale? Prest,
Baba, bi eta hiru denbora. Bai, berrik dik ordena, berrik ez baloi. Ze bota baloia, baina beti marra atzetik, Marra, marra horien atzetik bota behar da, bale? Hori da, ondo, venga, haika gerturatzen poliki, Bueno, hori mozkeatu da. Hori bai, bat, venga, harimo. Onda hori. Bi, oso kontu zuru bokin, gero behar ditu guta, Hiru, venga, harimo, lau, venga. Ahí va. Ordena ayuda con tu peco. Ia va. Josu, formal, Bai, torlokoa, bai, garri. Bai, gatu ez hori, hori hemen dago, Ahí va, baloia. Venga, bota. Zema goaz. 5 o 6. Lau, vale. Vale, oso ondo, jugaba denbora, Bueno. Vamos a pelota. Venga, va. Muchao, saskia, bat, bi eta hiru denbora. Bueno, nahiko ondo momentuz, Eskerrik asko. Bat, venga, ánimo. Bi. Ahí va. Kontamos zuek, Bost, zema da? Hiru, bale. Lau bost, bi fundi aurre. Zema fundi hau. Ez dakigu zema bazen, Ez dakigu ia, Bost doaz? Sei, ondo. Bena, nesken animo, sortzi. Bueno. Marcha zuezu, Ama! Venga, ánimo. Bien. Ahora medio baita, Horrek ez. Ui, gutxigatik. Bueno, hace txanpa dago zuen, Zema baz. Kontuz marinekin. Ui, gutxigatik, azkeneko segunda bota. Ui, hortxe. Bueno, pilla la fundia, Txalo berdoa merezite, Ondo, neska. Baba, bi, eta hiru denbora. Bueno, momentu zintar gehiagin. Ba! Bien, ánimo, venga. Bueno, hartu dute txampa hoekin, Venga, gutiak animo, kontu zuen groa. Bien, digun egin. Marra atzetik, kontuz, Agora ondo bete gato, bale? Bien. Bien, irterin hori. Yes. Venga. Bien, gutxigatik. Kontau ondo zuek, Ondo kontau. Bueno, hartu duzu txampa baita, marra atzetik, marra kontuz, Ia, gero hori. Zue bota, bai, ez da bota nik hemen, Zue bota, denbora hau mitartean, bota. Ie. Azkeneko segunduan. Bueno, puntia
batzu berre, ondo. Ondo, funda. Urrutira, funda. Nunda bostean, zai nunda hon. Hortik, Hemen azpian dago. Ahí va. Venga, ánimo. Zenba doaz? Bat. Ánimo neskak, Hortxe bigarrena, venga. Hortxe beste bat, venga. Ui, utzi batik. Bueno, eta hortxe denbora. Baloi bila pasada dugu denbora guztia, Bueno, puntia batzuk oso ondo. Txalo bero bat. Marra atzetik, bale? 3. Bat, 2 eta 3 denbora. Bakoitza bere teknika dukan, esatzen Bat, ondo, sigue, Sartu aldarik, seguro, ez dut ikusinik, Zapaldu da marra, bale? Trampari gabe. Venga. 2. Marra atzetik, Marra atzetik, Atzetik. Ega, menda goztean. Kontuz. Zenba baz? Seguro? Bai. Lau, venga, ánimo, atuz de txampata. Onduz behiakin, No, junda, globo artera. Hola, bestia. Hola, zia, junda, ánimo. Bestia dago. Venga, bastante polikita, ánimo. Azkeneko jartiketa. Eta hona hortxe zegoen, Bueno, puntia batzu. Marra zetik, bale? Marra hori hor dago, horren azetik, bai? Beste bezala. 3, taldea, bat, 2, eta 3 denbora. Bale, neurtu indarra ondo. Hor gutxi bati, bai, sartu. Zenbat, lau? Bi, venga, ánimo. Hori mozioatu da, eta hor luze. Hortxe bai. Marra atzetik ekontu ze. Hartu diozue pixka bat. Hartu diozue neurria, saskiari eta distantziari. Gutuz. Beratzi? Azto. Bien, gutuz. Hau ez. Maika. Gutxi. Azkeneko segundua, goizartu da. Eta hortxe, bueno, oraino junda, Ondo, juntia batzu. Hau. Bai, denbora. Kalabilez. Bai. Zer horretu? Dutxa, bai, eman buelta, ez ikusi pantalla, Ba, hurreko ikarko duzu, hori, ia bat,
Bai, buelta mazuek, ez ikusi pantalla. Urrengo barko duzu, hori. Ia ba? Txoria. Bai, buelta mal. Zu pantalla begiratu, urrengo hori izango da. Begiratu behari. Leoia. Ez zertu isirik, Tigrea. Zugea. Ez. Delfini. Zer? Delfina ez. Balea. Balea ez. Tiburoia. Tiburoia marrazko bai, buelta eman. Urrengo hori marko duzu. Soka saltoa. Bai, buelta eman. Urrengo, martxatu duzu, Urrengo hori marko duzu. Arrazkia egin. Arrazki kamara bai. Buelta, urrengo hori. Txutxerenda. Zer horretu? Txutxerenda. Txutxeak edo zer? Frutarenda. Txutxea joxokia zan, igual utzat emango dugu, baina hortik zigozten dira. Ondo, dozik esutan pila jundia, txalo bero bat. Lehen bizin barko duzu, hori. Demora. Ezbata, bai. Etorri nire gara, ez beira una, ez beira pantalla. Pantalla ez behiratu, ez behiratu, aurra behiratu. Urrengo hori barko duzu. Oain beha behiratu. Mikro, bildu, Mikroa. Bai, mikroa, esan punte. Zer? Lepo luzea ez. Lepo luzea. Ez da horreina da, Bai. Lepo luzea. Eta girik, Nola da hori? Etxea, ondo zio zen, lepo luzearen beste antzeko ikua zein da. Irapa, bai, buelta ma behiratu niri behiratu. Hori da horrengoa, ia ba. Burruka, ez da burruka. Bai, bateria oso ondo, zen errez dago, behira ona, ona, ni behiratu. Urrengo hori. Eskia bai, ni mirau, ona, behiratu. Ez da bia denbora gehiago segunduz pare faltazian, jundia pila bate oso ondo. Ona zate, egintzuk, egiten, Lehenengo nahi mirau, eta zukin barko ezu, hori, lehenbizi, denbora. Linterna? Bai, linterna, ona behiratu, niri. Urrengo hori. Txirula. Banda. Txistua. Ez da jartzen testua. Ondo. Txistularia. Ondo bai, oso ondo, Txistularia zen, bale? Aurrea. Urrengo hori. Arantzalea. Bai, arantzalea oso ondo. Aurrea. Nei behiratu pantalla, Urrengo hori. Telefonoa. Bai, abartu zan, Aurrea. Urrengo hori. Etxea. Templua. Zer? Templua ez? Eliza ez? Azoka. Zer ez? Azoka ez? Nakidea. Ia ba, ondo ira, bea, oso ondo ira, Antena ez. Azera gukeni egin, Zer? Argik ez. Teiatua zan, bale? Tetxuta teiatua berdina, ez dakit. Igual utzen dugu, ez dakit, berdina tetxuta teiatua ez da berdina, Lehenengo inbarko bezu, hau. Ia ba, denbora.
isirik mesedez, Etxea ez. Teilatua ointxe guzti urten da. Ez dut berriz jarriko. Ia, keinu esanguratxuren bat hola. Hau ez da, zaila, Venga, animo, neska. Eliza, bai, oso ondo. Aurre begiratu, aurre. Orain hori inbarko duzu. Ia, ba. Nekazaria ez. Landatzen ez. Zuloa ez. Baserritarra ez. Ez da bilgaiz libera, Atxurra ez. Zirik, Aizkolaria bai, aurrera begiratu eta aurrengo hau inbarko duzu. Eulia bai, bueno, hor txile denbora barru sartu da gainera, oso ondo. Bueno, hor elizan pixkate gauzatzen ez da aurrera zantzena, honen inguruko keinua. Denbora! Bai, aurrera begiratu, urrengo, hau. Armario, mikrora, lehioa bai, mikrora esan, Urrengo inbarko duzu, honen inguruko keinuak. Ertxea ez. Zer? Pijama bai. Aurrera, urrengo hori izango da. Aborreza da, Bai, aurrera begiratu, urrengo hori marko duzu. Edo garbigailua bai, bueno, bakizu ondo zertan hori, ondo. Ia aurrengoa hori izango da, testua, Irakurri ez, irakurri ez. Aurrea begiratu, ez. Itxoin begiratu zuek aurrean, berriz jarriko, Zuek ez begiratu. Hori da, goiko testua, bale? Goiko testua. Ia ba? Pentsatu ez. Irakurri zu testua, goikoa. Irakurri zu testua. Ez. Bueno, ikasi zan. Ikasi gartzen zuen horrola, bale? Bixea doi behiratu garen duen igual, bueno. Ondo. Ikasi eta pentsatu, ez da berriñak, Hau. Denbora. Zer? Etxea ez. Pistina ez. Zer? Beroa ez. Pixka bat zailxeagoa da gian, baina bueno. Beste batzu baino, zorte eruki behar da. Bai, basamortua oso ondo, Ia aurrengoa, izango da, hau, testua, Doministiko egin, ez hori ez da. Mukizapia ez da. Zehazki ez da mukizapia. Mukia zer egin berriz. Zertan ari da bera? Egin berriz. Mukia zer? Bueno, mukia kendu dago, zerren bestea zaitxe marzarago. Beira aurrea biratu. Urrengo denbarko ezu, hori. Ia ba? Bai, oso ondo aurrea biratu. Gora gehiago ya, oso bazan. Bueno, ondo. Zaitxe batzen zuen, kasotzen, bale? Bale, aurrea biratu. Eta denbarko ezu lehenengo, hau. Animo, denbora.
Caja fuertea, hori fan. Kafea. Kafea ez. Sopa, ke ba. Video. Bideo, ez. Hau erraza da, Iratua ez. Zer ari da bera? Ondo ezete? Video jate. Bideo jaten ez, bideoak ez da. Sopa eta bideoak ez da. Eta horrek zein zeukan ez zer ere ez. Bera ez da gaizkiari, keinu egiten, ondo ari da, Ia ba, Jate. jaten, ez. Gazkaia, Jate. bazkaltzen ez. Jate. A ber, hau zan irudia, jarriko berriz, Hau zan. Kolakaua. Zan dizuela kafea, da, bueno, antzeko kolakaua zan. Haizan horre katilloan dizuru bat bueno. Bai, otondo, animo. Eta, azkeneko taldea txendun dagoa, pro taldea. Bueno, igotiko pro taldea egia, Ia, finalizabate. Eka, forma. Aurre begiratu. Lehenen inbarko bezu. Txo zutak esundu bate. Inbarko bezu hau. Denbora! Hau arreza da, Ia ba, zer? Sopa. Zopa ez, Zirkulua. zirkulua ez, Pizza. pizza ez, jan ez, mikro esan, Donut. Donutxa bai, aurrera, hori da aurrengoa. Oioa. Olioa ez. Bitxo bat, zer da hori eta ezer. Atea. Bai, Josu, piztek eman gabe. Aurrea behirau, aurrean, urrengo hori. Sumendia. Hori ikusi dezu, Beira batzea aurrea, Ez beira, bai. Beiratu berriz, hori da urrengoa. Elurra bai, aurrera, urrengo hori. Patinetea. Patinetea, monopatina bai, urrengoa hori. Ekintza bera, Futbola. Futbola ez. Rugby ez. Bola sartu izan, Bola sartu, bai, jendia batzuk. Bale, bukatu dugu bigarren txanda, eta ia bakarreko ez zaigu, azkeneko txanda. Ia erdez dauden lau taldeak pasako dira, ia azkeneko txampara, bale? Ia ba, ona emozioa. Zerkepena, hortxe dago. Baretu balin bada behintzat. Otxoak, Guardios eta Prada handia pasado dira finalera, gabe, azkeneko txampa hortara. Hor daude, zazpiadoiko puntuak eta initzioakoak. Eta horrekin, puntu eta gozera momentu zorrela dago. Beraz, etorri mesedez Otxoak, talde agontzara. Bueno, eta gure proa polikenetakoa da, Eben daukagu, gure frontiz moduko hau edo. Bakizue proba, gara? Bai, ez, bakizue. Jarriko dugu, buru gainean, ontzi hau, kubo hau. Behin beharko duguna da, pinponeko pelota batekin. Lurrean, bote bat jo dezala frontizean, eta buruarekin hartu behar dugu ontzi hontan. Ez da izaina, oso zaila dara, baina egiteko modukoa da, bale? Hauia, fina da. Bai, horrela jarri, orduan, gomendioa,
ontziari eskuarekin pixkat heldu, segurazki benariko jarriko ez dut pixkat ezakit nola, eta gidatu ontzia eskuarekin, bestela zaila da. Igual ingo ez duzu aurreraka erori, eta eskuarekin heldu, eta bote ematu duen eta frontizenko, harrapatuko zuen, bueno, errez edo bintzen harrapatu daiteke, bale? Bai, denbora hango da, minutu erdiko denbora, lurrean jo behar du, frontizean, eta gero harrapatu behar dugu, ontzi, burun daukagun ontzi horrekin. Bai, prest, potxoak, eta hiru denbora. Bueno, ez da urrutik bilia, ondo? Segi, animo. Utxigatik, segi. Irten inda, barruak erantu behar da, ez bali irtetzea, irten inda, irten behar dugu, Segi. Trukoa beti, edu. Utxigatik. Bai. Igual elkarri, lagundu baino gehiago, beharko duzu segurazki, bote handia eman dezala, bote handia beharko dueman, bestela ez zartuko sekula, Hori da. Oso bertu gidezu, venga, anima. Bai, bestela elkar, ingo ez dut traba, txandaka egin, bale? Venga, animo. Aizatek gerturatzen, Behar bada, zintik egitea ez. Hortxe bat, lehenengo ondo. Bai, horrek balio du, Hartu. Irten izaizu. Bigarrena, bale? Ega. Oso. Igual, txandan ondo. Bestela bata beste iten izuen traba, Hortxe hirugarrena ondo, ondo. Hartu dizuturuko, Irten inda hori. Bote emandu horrek. Ez da giba, Bueno, mundia batzuk, oso ondo. Hartu dira ez truko oso ondo. Bai, baki ez da, baina final da. Ez da arreza proba, Ondo otxoak. Ia neskak. Bueno, ia beste zerrentun ikusita, ia arrezago izango duzu, nire gomendioa, txandan egitea, bale? Ez egitea danan batera bestela, elkarri zera baino duzu, Pilota bana, horrein beste buru bat deneko doriendo. Gertuko jarriko dugu pixka bat. Jendeak ikusi zarrabeto. Horrez, eta hiru denbora. Venga, animo. Gutxi bat, egiten indari. Beti heldu ontziari eskuarekin, bestela ontziak juro zaizue burutik iesi, bale? Jarri gure ondo, beti gola, hautsi hortze gora, horrela hori, venga. Euki beti, eskuarekin beti ontzia du. Eman indarrik gabe indarra, pilotari, bote eman dezan. Ez da arreza proba, baino, ia azkeneko proba da, horret ia maia bizkat ere, altua da. Ega, opa! Pilota junta zunboltaka. Gutxi bati! Epa! Ega! Eman bilurri gabe pilotari, atera jagora hori da, eta gero ia, entu. Eta juntos. Haupa. Horra lortzeko ia trebea izan behar da, trebezki aldeaketa da. Egiten linda gutxi batik. Barruan zen nukan, venga, animo. Bueno, eta hortxe denbora. Azkeninako ia pixka gertu zen ez ziate, baina bueno. Prest! Eta hiru denbora. Hortxe. Venga, baloiarekin. Hortxe, lehenengoa eta barrura, ondo. Ondo zen hori, gutxi batik. Baloiarekin buruz ematea bezala da, kalkulatu egin behar da, eta venga. Bigarrena, oso ondo.
dut minik hartuko da bintzat, Irte izek hori. Irte linda, horzen dukan, Animo, venga. Hortxe hirugarrena ondo, horre baliozun. Horrek ere bai. Artista zea, Horrek ere bai, ez dakit oso nola, baina bueno. Hori irten egin da. Ui, hori irten egin da hori. Ez da bidudien bezain zaila, hori irten egin da, barruak geratu behar da, bale? Hori irten egin da. Hori ere bai, abilezia ere behar da hartzeko, hori irten egin da baitare. Hori barruan da, oso ondo. Alpinak, animo. Hori irten, bueno, zure guztia barruan doaz, nahiz da gero irten, Oso ondo. Hori ere bai. Ez da, baina erreza, hainbestan lortze hau, proba hau, Eta hori irten egin da, bueno, txalo beroa mezi dute hauek, Proba nahiko zaila da, oso ondo. Eta txandako azkena, trataldea, ea zuen abilezia, zenbatzen bainokoa, bakoitzak ontzira, pilota, aurretik hobe, hobetu aurretik hartzea, aurretik jarri goto. Mozu ikusi baino, heldu ondo, ontziari, eta lagundu buruarekin dira, Prest, bat, bi, eta hiru denbora. Eban pilotarik gola atera dadila, bestela, burua marrotzen badazuia, zaila izango da harrapatzea, Teoria arreza da, baina praktika gero. Venga, animo. Hortxe bai, ondo zen hori, bat. Irten egin da, gutxi bati. Venga, animo, segi. Segi. Ontzia heldu eskuarekin, bestela juniko zaizu. Hori gutxi bati, venga. Hori irten egin da. Hori ere. Oso ondo, harrapatzeak nago zu, pixkate, akatxa baino bezala, aizate oso ondo, venga. Hori barruan da, oso ondo. Hori irten egin da gutxi bati. Hortxe zen hori. Hori atzera jonda, venga. Hori ere, barruan zan baino, barruan geratu behar da, irten egin da, Asko doaz barrura baino, eutxi bat zailo barruan, Opa, gutxi bati. Botea amartu, botea urrean geneko, urrean botea. Hori bai, hori barruan da, oso ondo, segi. Eta hori bai, da denbora barruan, ondo, bueno, fungia batzuk, ondo. Prest! Zer. Bale. Gertuo. Oain nola dago, berdin daude, ez? Zia daude urruti, bale? Hala. Zer da, urruti daude? Venga, gertu jarri bitugu. Gasai, bientzat, tranquil, ez dara goituko, Gasai. Zer da, oso gertu olain, Hola nahi kontu dago, Biak parean. Josu, kontuz, Bat, bi, eta hiru, hasi denbora. Hartu globo gehiago, beste globo hartu beste batzuk. Imarko ez duen, golpe eman, bota golpe eman da, horrela, hori da. Bai, eman golpea. Zera, eskorruti, bota gora. Y ahora jarriko de, bale, gola, eta beste ere baita, venga. Zuke bai, venga, bota. Marratzen beti, Bota indarra inda. Horrela, baina gol fuerte mandan, fuerte logo hori. Ahora esta proba, Esto va a ser, Hori gertu junda, venga, animo. Bota gora logoa. Hoi zer da, txakurra? Posible da, normal, baina pixka bezpila zazion. Hori baikoa.
Alperdi ez ditugu emeste, osea, justitu emeste globo, Ia Warriors tapra, Warriors hemen, eta pra, handik aldean, Ia, Warriors tapra. Naratzetik, Prest! Bat, bi, denbora! Bueno, globoren bat lehertu beharko dugu, Bestela, proba. Era bat, oso izango da, Hori agian bai, gutxigatik. Hori ez dugu goti, baina bueno. Gutxigatik, momentuz ez da globo lidertu, Haze proba deskafeinatua. Bota, segi duzu. Eskua hori bezala, Indar asko baino norabilia, gutxi bat hori, Igual horratza ez da zorrotza, Horiki, Bueno, ez da nizten ez dela globo bat ere gertu behar, Globo lertzen duen eta txokolatina bat. Zuretzako txokolatina. Bueno. Ondo. Hola, Bueno, segi zuen dekutana, eta emango dugu ya sariban, ez da, zergapena, eta ya sariban ditu, bale? Hori. Bueno. Hemen dago. Nortengo irabazteak Warriors taldea izan da. 6 punturekin. 2. Pra taldea, 3. Otsoak, eta 4. Neskak, bale? Etorri, neskak talde etorri, neskak. Bueno, zuentzako bat hemen sari banan. Aurtengo laugarren sailkatuak, neskak izan zate, bale? Zuentzako, oparitxoa dago, ez honek eratrako garrazki bat batean, bale? 3. gehaundia, Otsoak taldekoak. Otsoak taldeko entzateren, bada oparitxoa, bale? Otsoak 3. 2. izan da, Pra taldea. Zuentzako ere badago, regalo bila zitu notoz, Dana gantzeko adia, lasai, Eta, aurtengo irabazteak, izan dira, Warriors taldekoa, batez ere pinponeko, hortan oso lan bikain ez etorri, zuen oparia, txala bero berezitza aurtengo irabazteke, Warriors taldeko, bale, lan bikain dute. Hau bai arrazkia, ezken arrazkia, hau aterako da, prentxagoa, gutitan aterako da, bi arrabetzi osakin noiz, Bai. Hortxe hortengo trebeztileaketak, hau da, eman duen guztia. Ondo pasa dugu, bai, Bai, odez. Listo? Goitan agora? Venga, dan agora. Arrazki bat dan batea. Digo dan agora. Jarri horren ez dugu pelauniko, aurrek aldean, eseritan ezen bezala, bale? Bai. Aterako duguna panoramiko egitako zilebra arrazki bat. Bueno, alde eguna. Bueno, oso ondo, eskerrik asko, eta aurrengo urtean gehiago egiten dugu, bale?